zen ere gure hiriak eskaintzen dituen hainbat zenbakiren berri ematea. Biztanle kopurutik hasita, 2015ean legealdi hasieran 186.362 ginen eta 2017aren amaieran 186.667. 10 urteren ondoren berriro hiriak neurri batean gorantzako joera hartu du biztanle kopuruan, baino oso apala. Askotan esaten dut ordea, gutxi gora bera berdinak, baino zaharragoak gera da, eta hori ere bada kontutan hartzeko beste datu bat. 65 urtetik gorakoen kopuruak gora egiten jarraitzen du, 2015ean biztanleen 122,9 badin bazen adin hori zeukan biztanle kopurua, gaur egun, edo 2017an 123,7 igo da. Mendebaldeko gizarteak bizi duen fenomenoa da hori, eta gure hiria horren barruan kokatzen da eta erronka handienetako bat da, zalantzari gabe. Baina datu demografikoak aztertzerakoan aldatu dan beste datu bat, hain zuzen ere, Donostiara datorren atzerriko biztanleriaren kopuruarena da. 2015 urtean, zolua jo zuen datu honek, 106,49, eta orain gorantzako bidea hartu du berriro, 2017 urtean, hain zuzen ere, 2012 urtean genuen portzentaia berreskuratua, 107,06, eta honek gorantz jarraitzen du. Azken urteetan, hiriak bizi duen biztanleria aktiboaren galderari aurre egiteko aukera garbia suposatzen du hori. Baita hiriak aurrean duen erronka nagusietariko bat. Enpleguari dagokionean, 2015 urtean, nabarmen hasi zen gorakadak bide beretik jarraitzen du. 2015 urtean, gizarte segurantzan, 107.370 pertsona bagenituen, 2017an, 112.554 pertsona ditugu gizarte segurantzan alta emanda. Horrek esan nahi du, hamarkada guztiko zenbakirik altuena izatera heldu garela 2017 urtean. Aldi berean, langabezi tasak nabarmen egin du behera, eta bera jarraitzen du. 2015ean, 111,2 langabezi tasa izan bagenuen, 2017aren itxieran 9,4 jaitsi zen, eta beherantz jarraitzen du. Azken datua, 2018ko iraileko hain zuzen ere, 8,40-eraino jaisten du zenbaki hau. Esan daiteke, 2014 eta 2017 artean Donostian sortutako enpleguak ia bikoiztu egin duela krisialdian galdutako enplegua. Egia da, kasu askotan sortzen den enplegu berriak ez duela guztioi gustatuko ditzaiguken baldintzarik bermatzen, eta hor ere erronka daukagu etorkizunari begira. Baina egia da ere, hiriaren barne produktu gordinak gorantzako joera nabarmena duela. 2015 urtetik aurrera, 103 baino gehiago igo da urtero, eta beraz, hiria aberatsagoa dela esan dezakegu zalantzarik gabe. Seguruenik, aberastasuna nola banatzen den eztabaidatzeko puntua ere izan daiteke. Baina aberastasuna sortu gabe zer banatzerik ez dago eta guztiok garbi izatea espero dut. Zerbitzuak dira neurri handi batean barne produktu gordinaren igoeraren eta enplegu berriaren arduradun. Askotan, entzun izan dut, hori ostederitzara dotuta egoten dela, eta sektore horrek lan baldintza txarrak eskaintzen dituela orokorrean. Topikoa da hori, baina askotan topikoak ez dute errealitatea adierazten. Adibide xume bat jartzearren, alojamentu arloari dagokionean, lan baldintzak arautzen dituen hitzarmena lortu zen maiatzean. Eta uste dut, zalantzarik gabe, esan daiteke da hitzarmen hori sektorearentzat eredu dela. Baina gainera, esan beharra dago ere, enpleguaren atalean bultzada nabarmena eman dutela ikerketa garapen sektoreak, informatika programazio sektoreak, hezkuntza arloak eta gizarte zerbitzuen atalak. Beraz, ez da egia gure hirian zerbitzuek sortzen duten enplegua ostederitzak sortutakoa bakarrik dela. Ez behintzat datuei kasu egiten badin badiegu. Aipagarria da azkenik, 2017an, IGGI gastuek lortu dutela barne produktu gordinaren portzentaian gora egitea. Beste modu batetara esan da, azken urteetan IGGI da zuzendutako kopuruak sortzen zen aberastasuna baino motelago hasten ziren, eta horrek eragiten zuen beraien pisu erlatiboa jeistea. Baina hori 2017 urtean aldatu eginda gure hirian. Eta orain bai, IGGI-ra zuzentzen den inbertsioa barne produktu gordina igotzen dena baino gehiago igotzen dela modu erlatiboan. Gainera hori enpleguan nabaritu eginda.
eta 2017an 5.000 pertsona inguru dauzkagu jada, hain zuzen ere IGI aktibitatetara lotuta. Datu guztiok kontutan hartuta, estuki dotuta dagoen beste datu batera aipatu nahiko nuke. Alegia, 2013az geroztik, lehen aldiz, 2017an, bera eginduela gizarte zerbitzuek arreta emandako familien kopuruak. Ez dut horrekin, inolaz ere, esan nahi egoera zoragarri batetan gaudenik. Inolaz ere. Baino azken urteotako tendentzia behintzat aldatzea lortu dela bai esan daiteke. Honelako datuak azaltzerakoan, noizbait entzun izan dut udal gobernu honek autosatisfakzioz jokatzen duela. Datuak datu dira. Eta horiek neurri handi batean argazki bat eskaintzen digute. Seguraski ez da argazki osoa izango, baino bai egia dena. Egia dan bezala, inklusioan lan egiteko behar handia daukagula gure hirian. Baina denago nioen bezala, errezagoa da hori aberastasuna sortzeko gai den hiri batean lortzea. Nik ez dut esango horren meritua udal gobernu honena denik, ez guztiz behintzat. Baina sinistuta nago eta onartu beharko didazue behintzat, hiriak bizi duen momentu honetan udal gobernu hau bide lagun dela. Eta legealdi honetan horretan jardun gera hain zuzen ere. Egia da ere gauza asko dauzkagula hobetzeko, zalantzarik gabe. Baina hori gauza bat da. Oso gauza ezberdina da ordea hiria hankaz gora dagoela sinistu arazina izatea. Eta badira horretan ere ibiltzen direnak. Edozein kasutan, hobetzeko helburua bilatu nahian, legealdi osoan zehar aldarrikatu dut ezinbestekoa zaigula, hiriak dituen erronkak ondo identifikatzen jakitea, eta bide horretatik apustuak egiten jarraitzea. Hiriaren etorkizuna bermatuko duten apustuak, bizikalitatea eta aberastasuna bermatuko dituztenak, horiek azaltzera nioa jarraian. Hauek dira nere ustetan hiriak dituen erronka nagusiak. Lehenengoa, ezagutzaren eta talentuaren hiria izatea. Zalantzarik gabe, eskuartean dauzkagunenen artetik hau da niretzako garrantzitsuenetarikoa. Eta gainera, esango nuke baditugula arrazoiak hori horrela izan dadin. Lehenengoa, hiritarren formakuntza maila. Gazteenen artean, 34 urte bitartean, 160,7%-ak unibertsitate mailako ikasketak dauzka gure hirian. Bigarrena, lurraldeak, Gipuzkoak, industriaren alde egiten duen apustua. Gipuzkoan, barne produktu gordinaren 125%-ak industrian dauka oinarria. Eta hori, gure hiriarentzat oso garrantzitsua da. Hemen kokatzen baitira, hein handi batean lurraldeari ezagutza eta zerbitzu aurreratuak eskaintzen dizkioten azpiegiturak. Adegik orain egun gutxi, barru adierazi du talentua lortzea dela lurraldeko enpresek daukaten zailtasun handienetariko bat. Horra hor guztion arteko erronka. Enpresena formazioa eskaintzen dutenena eta baita gurea ere hiri bezala. Talentua finkatzeko, berreskuratzeko edo erakartzeko danetan guztiak gara beharrezko. Donostia sustapena helburu horretara bideratzen ari da bere dana, bere proiektu ezberdinen eskutik. Talent Jausak izan duen arrakasta ikusita, iritsi da garaia baita ere hiri honetan beste Talent Jaus bat ezartzeko azterketak has daitezen. Hirugarrena, etorkizunekoak diren esparruetan ikerketagune bikainak dauzkagu hirian. Biozientzietan, nanozientzietan, neurozientzietan, informazio eta komunikazio zientzietan, eta ekosistema horrek erakartzeko gaitasuna handia ematen dio gure hiriari. Grafenea edo Viralgen bezalako enpresak dira horren adibide, azken aldi honetan gure hirian kokatu direnak. Azken urte hauetan, gainera, Miramongo parkeak mugimendu handia ezagutu du. Asko dira bertan ezartzen ari diren enpresak edo beraien jarduera handitzen ari direnak. Eta aurreikuspe guztien arabera hori horrela izaten jarraituko du. Baino arlo guztietan baldintza egokiak sortzen jarraitzea dagokigu eta hori da hain zuzen ere gure apustua. Elektromugikortasunean, zibersegurtasunean, gastronomia 2.0 dira guzti horien adibide. Para argumentar la importancia que el conocimiento debe tener en el modelo de ciudad que defendemos, me suele gustar utilizar una reflexión que utiliza muy frecuentemente Pedro Miguel Echenique, al que, aprovechando la ocasión, quiero agradecer su implicación por la ciudad, en especial durante esta legislatura al ser presidente de su Consejo Social. Pedro Miguel defiende que la ciencia es una herramienta de libertad,
Una sociedad formada e informada científicamente está más capacitada para tomar decisiones complejas en un mundo aceleradamente cambiante. La práctica científica promueve el pensamiento crítico y el diálogo, alimenta el intercambio racional de ideas y fomenta el respeto a puntos de vista diferentes, aspectos que en su conjunto pueden ayudarnos a lograr uno de nuestros grandes objetivos, desarrollar las actitudes adecuadas para enfrentarnos a la intolerancia y el fundamentalismo y fomentar la tolerancia y el respeto. Hiriaren bigarren apustu nagusia zalantzarik gabe kultura izango litzateke. Kultura gainera bizikidetzarako tresna bezala eta baita ere sormenaren aldeko apustuaren bitartez. Legealdi honetan zalantza guztitik kanpo dago kultura izan dela udal jardueraren protagonistetako bat. Eta etorkizunean ere horrela izaten jarraitu beharko du. Zientziak egiten duen bezala, kulturak ere askeago egiten bai gaitu. Eta gainera, 2016 hiriburutzaren ledoak zioen bezala, bizikidetzarako tresna delako. Bi urte dira, jada, kultura hiriburu izan gineda. Horretaz, luze eta zabal aritzeko aukera izan genuen aurreko urteetako eztabaidetan. Eta seguro nago, etorkizunean ere aukera izango degula horretan aritzeko. Azken urte honetan, modu txukunean izten joan dira, bai legatuari dagozkion gaiak eta baita fundazioa bera ere. Kultura hiriburua izateak gurean gauza on asko utzi ditu zalantzarik gabe. Aurreko urteko osoko bilkuran, hiriaren nazioarteratzea aipatzen nuen eta bide horretan emandako pauso handia. Nazioarteratze horren aitormena badaukagu gainera. The Academy of Urbanism emandako European Best City 2016 edo orain gutxi Leading Culture kundeak emandako Best Food Destination izendapena dira horren adibide garbia. Egun gutxi barru, gainera, Florentzian parte hartuko dugu Europako kultura hiriburuen topaketan. Aurreko urtean adierazten nuen moduan, hala ere, uste dut, etorkizunera begira erronka pendientea daukagu da udalari berari nazioarteratze horri erantzuteko tresnak emateko orduan. Baina horretaz gain, uste dut Europako kultura hiriburuak beste hainbat gauza on utzi dizkio da hiriari. Kulturaren alde egiten duen apustuaren mugarria izan da eta bereziki sorkuntzaren aldekoa. Legatuaren ordezkari nagusia den tabakadera da aipagarri puntu honetan. Bere ateak 2015 urtean ireki zituen eta bilakaera nabarmena izan du azken urteotan. Berau osatzen duten proiektu eta dinamikek azkundea ezagutu dute azken urte hauetan. Horiek danak indar berritzeko asmoz, osatzen dugun hiru erakundeen artean, azterketa eta gogoeta egin ondoren, urte hasieran zuzendari nagusia aukeratzeari ekin genion, Edurne Ormazabal. Ordundikona, tabakadera ekosistema osatzen duten bizidegunen arteko harremana ordenatu eta sendotu eginda. Zuzendaritza berriaren eskutik eta erakunde guztien artean elkardanean, goiko prismari norabide berria emango diogu. Gastronomiaren adorra ere tabakaderan sartuz Basque Kudinari zenterrekin elkardanean. Kulturaren aldeko apustu horren adibide gisa, erabili nahiko nuke, orain dela bi urte martxan jarri genuen eguzkiteka. Hiriak diskoteka batetarako bideratua zeukan gune bat, lekuz aldatu eta kulturara bideratu genuelako eguzkitekarekin. Eta nik uste hori oso adierazgarria badela. En un encuentro celebrado con alcaldes de distintas ciudades europeas en Dresde, hace ya un año, tuvimos la ocasión de debatir sobre los modos de fortalecer la cohesión social en nuestros correspondientes municipios. Recuerdo muy bien las palabras de un alcalde holandés que afirmaba con rotundidad que la mayor aportación que podíamos realizar desde el municipio a esa cohesión social era invertir en cultura, deporte y educación. Estoy plenamente de acuerdo con esa afirmación y creo que Donostia es humildemente ejemplo de ello. Donostia cuenta con una imponente red de casas de cultura, con una agenda cultural que en proporción al tamaño que tiene la ciudad resulta excepcional, con festivales de referencia y con proyectos de futuro que siguen haciendo una clara apuesta por la cultura. He dado ya los datos relativos a la formación en nuestro municipio y si hay que hacer referencia al deporte,
pues en fin, creo que también las cifras hablan por sí misma y además, afortunadamente, en categoría femenina y masculina. Somos la ciudad del Estado que, sin ningún lugar a dudas, en deporte de élite y en proporción al número de habitantes que tenemos, cuenta con un mayor número de equipos femeninos. Y es algo de lo que creo que tenemos motivos para sentirnos orgullosos. Decir también que contamos con una amplia infraestructura deportiva, que estamos mejorando, pero que hay que seguir mejorando. Y todos conocemos cuáles son las apuestas que durante esta legislatura se han hecho y que se van a proyectar hacia la siguiente, empezando por el Estadio de Anoeta, en plena remodelación en este momento, y resto de infraestructuras ligadas al Estadio de Anoeta, como es la pista de atletismo trasera o el propio campo de hockey, el polideportivo de Alza, que ha dado tantos quebraderos de cabeza a este gobierno municipal, pero que ha hallado respuestas y que en este momento está ya en ejecución, o las propias instalaciones deportivas de la Brecha, que dan una respuesta a las demandas que existen en la parte vieja. Urrengo erronka turismoaren erronka izango ditzateke, eta honen kudeaketa iraunkorra bereziki. Ador ezberdinetan hiriak duen erakargarritasunari dotuta, eta erakargarritasun horren ondorioz, jarduera turistikoan arrakasta ezagutu du hiriak azken urteotan. Esan beharrik ez dago 2011garren urtean, etaren jarduera desagertzeak zerikusi handia izan duela progresio horretan. Hiriak zituen benetako aukerak bistan geratu dira. Pertsona askok denbora luzean zehar egindako lan gogorrak bere emaitza jaso du. Jakina, arrakastak ez gaitu burua galtzera eraman behar. Bi zentzutan esaten dut hori. Batetik, edozein modutara aztea ez delako izan behar hiriaren helburua. Horrek eragin txarrak izan ditzazkeelako. Eta bestetik, ez dezagun orain turismoaren aurrean beste muturreko jarrera bat hartu. Batzuetan badirudi, lortzea inbeste kostatu duenaz nazkatu eta pendulu baten moduan, jarrera saldatzeko tentazioa izaten degula. Eta horretan ere kontuz ibili beharra daukagu. Kontutan hartu behar baitugu gaur egun gure barne produktu gordinaren 13%a, hain zuzen ere, dala turismoan bere origina duena. Horixe izan da, hain zuzen ere, legealdi honetan landu den turismo plan zuzentzailearen asmoa eta izpiritua. Guztiok ezagutzen dugu hori, baina utziko didazue behintzat hainbat gairi ekitea. Lehenengoa, neurriak garaiz hartzea. Etxe bizitza turistikoen ordenantza. Legealdi honetan eta lan handi baten ondoren, azterketa sakon baten ondoren, 2016garren urtean burututako azterketa sakon baten ondoren, martxoan indarrean jarri zen, edo onartu genuen, eta indarrean jarri zen hain zuzen ere etxe bizitza turistikoen ordenantza. Bigarren neurria alde zaharra gune saturatu izendatzearena. Aurtengo maiatzean onartu genuen hori, eta honekin batera, baita ere, lanean dihardugu alde zaharraren plan integrala egiten. Jakinda, alde zaharrak sufritzen duela neurria handi batean turismoak hiriari esartzen dion presioa. Bestetik, hirian etxe bizitza erabilera duten eraikin osoak ote dezbihurtzea. Aurreikuspena da, urte amaiera baino den, aldaketa hori ere pleno honetara ekartzea. Baina bai esan nahiko nituzkein bat gauza etxe bizitza turistikoen ordenantzari dagokionean. Badakigu, jada, kompetentziaren batzordeak erabaki duela ordenantza horren kontrako edegitea tarteratzea. Nik uste, eta uste detorretan bat etorriko gareda, udal honi dagokio da etxe bizitzaren funtzio soziala defendatzea. Bestelakoan, udaletxe honen papera zalantzan jarri baiko genuke. Eta hori da, hain zuzen ere, edegite honen aurrean egitera goazena. Eta bestetik, ere aipatu nahiko nuke, etxe bizitza turistikoen fenomeno hori gure hirian azteko jarrera edo joera zuenak, lortu duela ordenantzaren ondorioz joera hori ere aldatzea. Eta datuak ez dira nereak, datuak dira alde batetik erdeneak ematen dituenak, erbenebek berak dituen konsultora enpresak ematen dituenak, eta baita ere Donostia San Sebastian Turismok egiten duen ikerketak. Hauen arabera,
udara honetan 1,5% egin du bera eskaintza horrek gure hirian. Guztio dakigun moduan, egonaldiak oro har igo egin diran bitartean. Turismo plan zuzentzaileak edukia dakarten bisitarien aldeko apustua egiten du. Eta hor, zalantzarik gabe, kongresuen turismoa aipatzen da. Kursalak berak azken urte hauetan eskaintzen dituen datuak, argi adierazten dute hiriak momentu ona bizi duela turismoaren atal honetan eta erakartzeko gaitasun honetan. Onartuko dut aldiz, Miramar Jauregian oraindik lana egiteko daukaguda. Egindako erabilera ezberdinen azterketaren ondoren, hasierako azterketa baten ondoren, konsortzioa osatzen dugun hiru erakundeek erabaki genuen bide horretatik jarraitzea eta erabilera horiek definitzeko proiektu zehaz bat egitea, eta hori izango da gure dana urrengo hilabeteetan. Azkenik, turismo plan zuzentzailea gure hiriaren nortasunaren ezaugarriak zaintzaren aldeko apustu garbia egiten du ere. Eta honi dotuta utziko didazue hiru proiektu zehatzei buruzko aipamena egiten. Ez bakarrik edo zuzenean turismoari dotuta daudelako, baino bai nabarmen hiriak dituen ezaugarriak bultzatzea bilatzen dutelako hiruak. El primero de ellos, el denominado portaaviones del muelle, en el que hemos trabajado de la mano con el gobierno vasco para desarrollar un proyecto que ponga en valor el producto del mar. Sé que es una obra que va con retraso por las incidencias que han encontrado la estructura del edificio portaaviones, pero en breve plazo será una realidad que pondrá, como digo, en valor lo que es el producto del mar y, por lo tanto, también muestra de nuestra tradición. Bigarrena, brecha merkatuaren aldeko apustua, legealdi osoan zehar lana eskatu diguna. Buru belarri biligera merkatu tradizionala lurrazpitik sartu eta gora igo nahian. Eta hori errealidade izango da datorren urtean. Produktu lokalaren aldeko apustua egin nahi degudako. Eta bertako merkataritzaren aldeko apustua ere bai. Hemen egia da dantzaila daukaguda. Globalizazioaren ondorioei aurre egiteko bertako merkataritzaren aldeko apustua egin behar degudako. Eta turismoak ere honi ematen dion aukeraz baliatzen jakin. Eta azkenik ere, adibide gisa utziko dizkiazute kulturari dotutako bi proiektu aipatzen. Bat, Ugarteko itsasargiaren proiektua. Kulturari dotutako proiektua diodan bezala, eta baita ere 2016an jartzen genituen itsasargi hoien simbolo. En otros lugares, y cuando se permitió el que los faros que estaban en desuso se pudieran transmitir a los municipios a los que pertenecen, muchos municipios pidieron dichos faros para construir o hacer establecimientos hosteleros u hoteleros. San Sebastián, y creo que esto también da muestra de esa apuesta por la cultura, decidió hacer una apuesta cultural en este lugar, y creo que eso es importante. Eta bigarren haizearen orrazia. Babes gorena ematea da gure helburua eta zergaitik ez gizarteriaren ondare izatera eramateraino iritsi. Urrengo erronka, eta hau oso importantea zalantzarik gabe, etxe bizitza politikena da. Hiriak azken urteotan izandako hazkunde ekonomikoak izan ditu hain desiragarriak ez diren beste ondorio batzuek ere. Horietako bat, etxe bizitzaren prezioaren igoerarena izan da. Bai alokairuan eta baita erosketan ere. Plan estrategikoaren bulegoak aurreko urtean argitaratu zuen ikerketan nabarmen azaltzen da, gainera hori gure hiritarrek adierazten duten kezka nagusiena dela. Honetan ere datuak datu dira, eta ez diot hori ukatzeari ekingo. Baina zinez uste dut gaiari ekiterakoan, gainontzekoetan bezala, ezinbestekoa dela baita ere gauza batzuk argi uztea. Bat, turismoa eta etxe bizitzen prezioaren igoeran aldeko lotura. Badirudi, turismoaren fenomenoa dela kalte guztien erruduna. Eta hori ez da zuzena. 2016an Donostia sustapenak egindako ikerketak adierazi zigun arriskua bazegoela, baino harreman zuzenik ezetz, eta uste dut ez dela zuzena gertatzen ari denaren erru guztia turismoari egoztea. Eta bigarrena, aldaketa ondorengoetara. Donostiako etxegintzak egindako azterketaren ondorioz, bi gauza ikusten dira garbi. Bat, prezioak ez dira krisi garai aurretik genituenetara iritsi oraindik, eta bi,
ezberdintasuna handiak daudela zona ezberdinen artean. Lehen zeudenak baino handiagoak. Metro karratuko 1500 eurotik 18.000 bitarteko tartea daukagu zona ezberdinen arabera. Eta hori, iria diseinatzeko orduan oso kontutan hartu beharreko datua dedakoan nago. Oreka mantentzearen aldeko apustua egitea eskatzen baitigu. Azterketa horiek kontutan hartuta, etxebizitza planaren oinarriak jarri dira legealdi honetan mai gainean. Eta hemen bai, gustatuko litzaidake da, plan honek dakarren ikuspegi berria azpimarratzea. Hain zuzen ere, etxebizitza gehiago egiteaz gain, eraikitako hirian eragitearena. Behin eta berriro errepikatzen dugu hiria sartzen ari zaigula. Eta horrek, eraikitako hiriaren eta egungo errealitatearen arteko ezberdintasuna areagotu egiten du. Eta uste dut, gure erronka dela, errealitate hori erantzunak eskaintzea, baliabideak eskaintzea, hain zuzen ere, hobeto egokitu dadin gaur egun daukagun situazio horretara. Dudari gabe, importantea da ere etxebizitza promozio berrien gaia, eta hor, danak bat etorriko gara, aurtengo edo legealdi honetako apusturik nagusiena ibaiaren inguruan egin dela esaterakoan eta txominenea izan dela azpimarratzerakoan. Errealitate da eta zailtasun handien ondoren jada aurten bertan eta datorren urtean gehiago etxe bizitzak ematen hasi gera. Baino txomineneaz gain badaude garatu beharreko beste eremu batzuk. Eta aipatzeko ez bakarrik hauek, baino bai nagusienak izan daitezkenak, bilakaera etengabekoan dagoen San Bartolome, Infernua, aldako enearako aurkeztu dugun proposamena, eta noski gehiago. Eta baita ere, etxe bizitza planean aurre ikusten diren gazteentzako etxe bizitza dotazionalak eraikitzea. Ez daukat dudarik urrengo urtetara begira, hau puntu hau izango dela udalak eskuartean izango duen lan eta erronkarik nagusienetakoa. Etxe bizitza plan hori behar bezala garatzea alegia. Urrengo erronka gizarte kohesioa izango ditzateke, eta hemen lehen aipamena berdintasunari egin nahiko nioke. Gure jarduera guztia busti berduen aldagarria da, hau zalantzarik gabe. Berdintasunaren aldeko bidean pausoak ematen jarraitzea ezinbestekoa zaigu. Eta aurten, uste dut, gizarteak inoiz baino nabarmenago adierazi duela bide honetan abiadura hartzeko unea heldu dela. Badakit, neurri handi batean, eduki simbolikoa duela, baino aurten, Kontxako banderaren sariak berdintzerakoan emandako pausoak, seinale bat eman nahi du apustu horretan. Simboloek ere horretan garrantzia izaten dutelako, eta gainera eredu direlako beste hainbat gauza egin ahal izateko. Hala ere, aitortu beharra dago, bide luzea daukagu da oraindik aurrean. Eta bide horretan aurrera egitea guztioi dagokigu da. Erakundeei noski, baino gizarte osoarekin batera. Bide luze horretan, falta zaigunaren adierazgarri eta malgarri dira, gurean oraindik ematen diren sexu erasoak eta eraso matxistak. Eta pleno hau baliatuz, Asier Niebla gogora ekarri nahiko nuke. Gure hirian, heriotza eragin dion erasoa, sufritu zuen gazte urnitarra. Bat bakarra izatea, jada gehiegi da. Aurtengoak gainera, gazteen artean gauzak beste modu batetara egiteko beharra mai gaineratu digute da uste dut. Zoritxarrez pensatzen genuen, horrelakoak generazio zaharrenek zituzten arrastoak zireda, baino ikusi dugu ez dela horrela. Eta hor, beraz ere, lana daukagu da iruditzen zait. Bestalde batetik, adinean aurrera doan hiria eta migrazioari buruz lerro batzuk esan nahiko nituzke. Gizarte kohesioa hitz egiten degunean, badakit beste hainbat aspektu daudela. Baino, hauek dira gaurko hitzaldean bereziki aipatu nahiko nituzkeenak. Gure hirian demografikoki ematen ari dan fenomenoa delako eta urrengo urteetan nere ustez areagotzen joango dena. Zahartzearena eta migrazioaren azkundea. Gure hiritarren zahartzea ez da berri txarra. Luzaroago bizigarenaren ondorio baizik. Gakoa beraz, zahartze aktiboa lortzean dago, hein handi batean. Isolamendua, bakardadea dira bizi ditugun arrisku handienetarikoak esparru honetan. Eta hor, komunitatearen papera funtsezkoa da. Azpimarratu nahi dut,
Esparru honetan, bereziki dagunkoia proiektuaren bitartez, eta bereziki edekadeak proiektuaren bitartez egiten ari den lana. Hortik dijoa bidea, benetan komunidadeak bere implikazioa hartzean. Migrazioaren erronka ere atejoka daukagu. Udara honetan, pasoan joan diren migranteen fenomenoa ezagutu dugu. Eta egoera horri erantzuteko erakunde arteko lana izan da gakoa. Gai izan gara sortutako beharrei erantzuteko, baino biztan daukagun erronka askoz handiagoa da. Ez dira pasoan dihoazten migranteak. Eta gure buruari galdetu beharko diogu, ea horri erantzuteko prestote gauden. Bai, erakundeen aldetik eta baita gizarte bezala. Eta aurre egin, baita ere, beste esparru batzuetan jartzen dizkiguten zailtasunei. Estatuak berak edo Europak berak dituen politikak ezartzen dituen zailtasunei. Azkenik, eta gizarte kohesioaren atalean auzoak aipatu nahiko nituzke. Bulego estrategikoak egindako azterketak aditzera eman zuen gure hirian familiarrentak gonbaratu ezkero errenta altuenak dituen eta baxuenak dituen auzoen artean 2,5-eko aldea dagoela. Ez da beste hiri batzuekin gonbaratzen badugu altua, baino ez da biztatik galdu beharrekoa. Hiriaren kohesioa bermatzeko bidean auzoak elementu nagusi dira. Alegia, udaletxe bezala, gure lana da, egiten ditugun esfortzuekin, auzoak eskaintzen duten bizitza kalitatea berdintzen saiatzea. Eta hala izaten ari da, eta izaten jarraituko du. Donostiako sustapenak ezartzen dituen planetan, jasotzen den diskriminazio positiboa zaratago, udaletxeak eta baita beste erakundeek bideratzen dituzten inbertsioen lurralde banaketa begiratzea besterik ez dago. Ekialdearen eta mendebaldearen arteko aldeaz, ari naiz hain zuzen ere. Azpiegiturei eta zenbakiei begiratuta, udalak berak eskuartean duen proiekturik handienetariko altzako polikiroldegia da, zadantzari gabe. Eta adibidez, urumearen ibarrean, kokatuta dauden proiektuak hainbat eta hainbat dira, eta baita ere, udalaren esfortzuari dagokionez, handienetarikoak bertan kokatuta daude. Loiodatik Martutenera bitartean eman dira, legealdi honetan aldaketarik handienak eta urrengoan ere horrela izaten jarraitu beharko du. Geratzen den guztia osatzeko. Aipatzearren Loiodako geltokia, bulebarizazioa amaitzea falta zaigu, Txomin berria, kartzela falta zaigu, 27. poligonoa, lehiakorragoa egiteko astigarragatik irteera egina izatea eta horrekin Gipuzkoako Foru Aldundiak aldundiarekin adostasuna sinatu ondoren proiektua idazten ari da. Urumea ibaiaren zabalkuntzaren bigarren faseari ekitea, jada udalak hartu zituen konpromisoak beteta eta hitzarmena sinatuta lizitaziora ateratzea dijoana, Astinen eta Espartxoko zubiak, Martuteneko garapen berriak eta noski beti udaletxe honek eta aspalditik eskatzen dituen kuartelak guzti hori ere osatzen lagunduko luketenak. Sabemos que el Estado tiene todavía muchas cosas a las que responder. Siempre desde este gobierno municipal, independientemente del gobierno del que se trate, hemos planteado las peticiones que corresponden a esta ciudad y así lo seguiremos haciendo. Y yo espero y confío que el tener como socio al Partido Socialista pueda ayudar a que algunas de las cosas que hasta ahora no hemos conseguido se puedan lograr. No dudo de que pondrá el máximo empeño en ello. Beste erronka handienetako bat klima aldaketaren erronka izango ditzateke. Eta hor barruan bereziki mugikortasun ereduaren eraldaketa aipatu nahiko nuke. Badakizute, klima 2050 estrategia finkatzerakoan argi eta garbi azaldu zaigula garraio eredua aldatzea dagokiguda. Hain zuzen ere, CO2 isurpenen 150%-aren arduraduna baita. Eta garbi daukagu horretan bi gauza kontutan hartu behar direla gutxienez. Lehenengoa, garraio modu iraunkorragoa nahi baldin badegu eta beraz, ibilgailu pribatuaren erabilera gutxitu nahi baldin badegu, lehenago garraio publikoko alternatiba indartsuak eskaini behar ditugu da. Eta bigarrena, elektrifikazioruntz apustua egin behar baldin badela, izan gaitezen eredu garraio publikoari dagokionean. Finean, zuzen-zuzenean guri bai dagokigu hori egitea. Eta hor, kokatu behar dira eskuartean dauzkagun proiektu nagusienak eta hirian martxan daudenak. Topoa.
gaur egun martxan dagoena eta 180 milioitik gorako inbertsioa suposatzen duena Eusko Jaurlaritzaren eskutik. Bigarrena, Erriberetako geltokia, Renfe eta topoaren arteko lineak batuko dituena eta estatuko aurrekontuetan aurre ikusten dena presupuestoen inguruko negoziazioaren ondoren. Nola ez, abiadura hundiko trena iristea, Atotxako geltokiaren birmoldaketa edo Iruneraino dijoan hirugarren aria, ez bakarrik abiadura hundiko trenari badioko diona, baizik eta hemendik Baionara bitartean ere komunikazio modu berriak albidetuko digutena. Eta autobusei dagokionean 28. linearen elektrifikazioa lortu nahi duen proiektua eta helburu bezala 2030 edo 2035 begira debuseko zerbitzu osoaren elektrifikazioa. Hori dana egiteko udaletxea bakarrik ez da gai eta gainontzeko erakundeekin elkardana bilatu du. Mugikortasun bertikala, plana onartu genuen legealdi honetan, eta momentu honetan mordan saiete bukaeran dago, Larratxo lizitazioan, eta urrengoa eriz aurre ikusten dugu dakizuten bezala. Eta bide gorri sarea hobetzen jarraitzea. Eta hor bi adibidea aipatu nahiko nituzke, bat bulebarrean bertan eta bretsa aurretik dijoan bide hori leku zaldatzea, nik uste danak bat etorriko garela hori behar beharrezkoa zela esaterakoan, eta baita ere Aieteko bidegorria lan gogor baten ondoren eta auzo elkartearekin etengabe harremanetan egon ondoren proiektua bidean duena. Beste erronka batiekinaz bizikidetzari buruz jardungo naiz. Hiriaren erronketa saritzen naizenean, eta ja, hiru urteren ondoren ezagutzen nauzue, ohikoa izaten da nere kasuan beti hau azken lekuan aipatzea. Eta ez da horrela izaten garrantzi gutxien duena dela pentsatzen dudalako. Justu kontrakoa. Hiri batek izan ditzazken erronken artean hau da, dudarik gabe garrantzitsuena. Eta baita politena ere. Giza balio ez hitz egiten duelako, komunitatea hitz egiten duelako. Balda hori baino garrantzitsuagorik, nik uste nekez. Gainera guztio dakigu nondik gatozen. Eta uste dut horrek badio berezia ematen dio da gure kasuan bizikidetzan aurrera egiten saiatzeari. Hoy Donostia es una ciudad de esperanza. Lo es porque en nuestras calles la gente puede caminar con libertad. Hoy es el día en el que el alcalde de San Sebastián puede andar por su ciudad sin escoltas. Al contrario de lo que tuvieron que vivir algunos de los anteriores, cuando no podían pisar algunas zonas de su propia ciudad, y no solo los alcaldes, sino también los concejales. Las diferencias políticas se dirimen en las instituciones. Y dos y las donostiarras realizamos diariamente un ejercicio inconsciente, pero real, de convivencia. En el ámbito laboral, en el universitario, en el deportivo, en el social, en el ocio, en la reunión vecinal, en la sociedad gastronómica. Pero quedan muchas cosas por hacer. El primero, o la primera de ellas, el reconocimiento a las víctimas de la violencia y del terrorismo, sin ningún lugar a dudas. Nos quedan muchos pasos por dar en este ámbito. Hemos trabajado toda la legislatura para, desde el respeto, buscar la mejor manera de hacerlo. Y no vamos a cejar en ese empeño. Es mi deseo que, antes de finalizar esta legislatura, podamos dar nuevos pasos, contando para ello con toda la corporación, porque, sinceramente, creo que la mejor aportación que podemos hacer a ese reconocimiento es no convertirlo en objeto de debate entre nosotros. La educación de los más jóvenes es también, sin duda, una clara inversión de futuro en lo que a este tema se refiere. No podemos permitir que las nuevas generaciones no conozcan lo que ha ocurrido aquí hasta antes de ayer. Es nuestra obligación que lo conozcan y sean conscientes de que la mejor inversión que pueden hacer para su futuro es la convivencia. Eta horretarako bereziki bi proiektu aipatu nahiko nituzke. Aieteko baliabide pedagogikoen zentrua, legealdi honetan ere, eta 2016 kultur hiriburuaren legatu bezala abian jarri deguna beste bi erakunderekin batera, lehen fase batean eta etorkizunean garapena ezagutu beharko duena, batez ere giza eskubideen inguruan dauden baliabide pedagogiko horiek biltzeko lana duena
eta gerora horiek danak zabaltzeko ardura ere izango duena, eta bigarrena adiorik gabe proiektua. Honetaz gure artean askotan hitz egin dugu, eta danak uste dut bat gatozela 2016ak utzitako degaduaren gauza garrantzitsuenetako bat hau izan dela, eta merezi duela honekin aurrera jarraitzea. Egia da, nahi baino gehiago atzeratu zaigula ekitaldi berri bat egina izatea, kontratu legeak ere honengan eragina izan du, beste gauza askoren gainean bezala, baino jada martxan jarri da, datorren urtean errealitatea izan dadin. Eta aldaketa bat egin nahi izan diogu. Ikusita aurreko edizioetan iristen zan jende kopurua mugatua zela, gehiagora iritsi nahi izan dugu eta horregaitik hiru emanaldi izango dira, eta horietako bi gainera ikaslei zuzenduta. Hasieran nioen gazteekin egin beharreko lan horren adierazgarri. Gure herriak bizi izandako garai beltzen ondorioen artean badira ere izandako jokabideen ondorioz askatasunik gabe eta euren ingurukoengandik urrun dauden pertsonak. Horiei ere dagozkie giza eskubideak. Behin eta desagertuta, bizikidetzari ekarpena egingo dio dudari gabe egoera horiei erantzunak eskaintzeko gai izatea. Eta horretan ere, udal honek adierazi du eta gehiengo zabalez garai berri horiek erantzun berriak eskatzen dituzte da. Behin erronkak azalduta, gustatuko litzaidake udalaren kudeaketari buruzko gogoeta egitea. Legealdi honetan, udal gobernu honek eredu aldaketaren aldeko apustu egin duelako. Kudeaketa oberantz, bidea, jarriaz. Helburu bakar batekin, garrantzitsuena dan helburuarekin, hiritarra. Eta hiritarrari zerbitzu hobea eskaintzea. Apustu horren adibide garbia da, orain egun gutxi martxan jarri den udal info berria. Ez bakarrik kogapen berria duelako eta erosoagoa, hori baino garrantzitsuagoa, atentzio gehiago eskaintzen duelako eta udaletxeari dagozkion departamentu gehiagori buruzko arreta eskaintzen duelako. Bide horretan dudari gabe urrengo urtetan sakondu egin beharra dauka udaletxe honek. Berriro diot, hiritarra helburu izanaz. Hitzak ekintzak proiektua lehen aldia da eta behin baino gehiagotan aipatu dut udal gobernu batek programa idazten duela, adierazleak ezartzen dizkio da programa horri, eta gero, betetzen mailari buruzko, datuak publikoki eskaintzen dituela. Zaila izan da, hori horrela izatea, zaila izaten delako, udal batek izaten dituen dinamikak aldatzea. Baina erabat, konbentzituta nago, hori dela bidea, eta dagoena dagoela bide horri, ekin behartzaiola etorkizunean ere. Gardentasuna. Hitzak ekintzak bada, gardentasunaren adierazgarri garbia eta udal gobernu horrek honek gardentasunaren inguruan egiten duen apustuaren adierazgarri argia. Baino horren adibide garbiena da eta gaur badakit sarea erorita daukagula, baino edonork aukera baldin badauka hain zuzen ere gardentasunaren datuak eskaintzen dituen portalean sartzeko ikusiko du Donostia lehen lekuan dagoela Gasteiz eta Bilboko udalekin batera, gardentasun indikadorei dagokionean. Parte hartzea, hiria egiterakoan beti pentsatu dugu hiritarren parte hartzea ezinbestekoa dela. Gizarte kontseilua, bera, eta prozesu parte hartzaileak erabili ditugu tresna nagusi gisa bide honetan. Eta berrikuntza gisa, bai aipatu nahiko nuke, aurtengoan martxan jarri dedako aurrekontu parte hartzaileena. Lehen aldiz, hiritarrek zuzen-zuzenean erabakia izango dute zein proiektu diren aurrera eraman nahi dituztenak eta eragin zuzena du beraz hiritarren iritzi horrek. Deszentralizazioa ere aipatu nahiko nuke. Deszentralizazioari ekiterakoan hiru konpromisu adierazi bai genituen altzako barrutia martxan jartzea, hau ere abian da, hau ere ez da prozesu erreza izan eta oraindik ibilbide bat egin beharko du gauzak nola egiten diren ere ikasten joan gaitezen, baino errealitatea da gaur egun, altzakoa esan dut, parkatu ekialdeko distritoaren barrutia zari naiz. Zubietarekin aitortu beharra daukat ez dugu dadortu nahi genuena, kosta egintzaigu, eta ez dugu asmatu oraindik bi hirien artean konpartitua dagoen auzo bati
behar duen erantzunik ematen. Eta igeldo zain daukagu, dakizuten bezala, beraiek ala adierazita epaiaren zai bai gaude, eta epaia ematen danean orduan ikusiko baita zein deszentralizazio formula eman daiteken ala ez. Baino aipatu nahiko nuke baita ere kudeaketaren, udal gobernu honen kudeaketaren beste ezaugarri bat, hain zuzen ere, egonkortasunarena. Udal gobernu honek egonkortasuna ekarri baitio legealdi honetan hiriari. Eta hori ere, bada gobernatzeko erabat. Nik nere aldetik beti bilatuko dudana. La coalición entre el Partido Nacionalista Vasco y el Partido Socialista ha funcionado en esta legislatura y ha sido positivo para la ciudad. Somos diferentes, muy diferentes, y en muchas cosas no pensamos igual y discrepamos. Pero hay una cosa que tenemos en común, que sabemos aparcar nuestras diferencias por un bien común, que es el avance de la ciudad. Bukatu baino den, eta ohikoa izaten den bezala ere, nire kasuan, utziko didazue, datorren urriaren 30ean aurkestera goazen aurrekontuaren ildo nagusiak azaltzea. Importantea izaten baita, finkatzen ditugun helburu guzti horiek betetzeko zer baliabide ditugun jakitea. Ohikoa bihurtu da, baino ez zen hain ohikoa, hain zuzen ere, urtea hasi baino den udal honek aurrekontua onartua eukitzea, eta laugarrengo urtez horretara doa udal gobernu hau. Hori ere uste dut badada kudeaketaren eredu. Datu nagusien arabera, datorren 2019 urterako, 3%-aren inguruko hazkundea aurre ikusten dugu aurrekontuan. Un incremento de alrededor de un 3% en el presupuesto, lo que representan 13 millones de euros más y supondrá un total de 458 millones de euros de presupuesto consolidado. Decir que el nuevo presupuesto tendrá un incremento de 8 millones del fondo foral, que ya es conocido, así como algunos incrementos relevantes de las previsiones de ingresos del impuesto de actividades económicas y del impuesto de construcciones, instalaciones y obras, que todos ellos vienen ligados a la actividad económica que se está produciendo en la ciudad. Respecto a lo que son ingresos de nuestros ciudadanos, el incremento de la presión fiscal que recoge las nuevas ordenanzas fiscales recién aprobadas es solamente de un 1,2%, muy por debajo de los incrementos del IPC, con lo cual creo que podemos decir que el incremento del presupuesto que vamos a presentar no se soporta en un incremento fundamentalmente de la recaudación de nuestros ciudadanos. Si ahora analizamos los gastos, este año que viene, sí que hacemos una previsión de que los gastos de personal crezcan de manera significativa. Y es normal, después de muchos años de los que este capítulo 1 y también el 2 han sido capítulos que han sido retenidos por, en su crecimiento, pues por determinaciones del propio Estado, ahora que existe una posibilidad de actualizar salarios, pues estos capítulos van a tener un incremento mayor que el que han conocido hasta ahora, concretamente del 4,6%, aquellos que se refieren a gastos de personal. Igualmente, los gastos corrientes, incluyendo los de las sociedades y organismos de nuestro ayuntamiento, que se incrementarán en un 6,8%. Las inversiones, por su parte, siguen siendo una prioridad en nuestra actuación y se aumentan por cuarto año consecutivo, pero de forma más atenuada, con un incremento del 1,6%. Hauek beraz, datorren urriaren 30ean, azalduko degun edo aurkeztuko degun aurrekontuaren ildo nagusiak. Amaierara hurbiltzen ari naizela, jabetuko eta konprometitu nintzen ez dituela 60 minutuak erabiliko. Jabetuko zinaten ez dudan ere hitzaldian zehar euskerari buruzko inungo aipamenik egin. Esan nezakeen punturen batean 6. euskera plana onartu dugula legealdi honetan, baino aitortuko dizuet, ez nuela bilatzen diskursoan euskeraren gaia nun sartzeko lekurik. Diskurso osoan denbora gehiena euskeraz aritzea delako euskerak merezi duen lekua, eta ez puntu bakar bat. Erabiltzea, alegia. Aho bizi eta belarri prest izatea, euskaraldiak esaten duen bezala. Orain bai, amaitzera noa.
Legealdiaren amaierara gerturatzen ari garen honetan, zalantzarik gabe, esan daiteke, gure hiriak norabidea aldatu eta norabide zuzena hartu duela. Norabide horretan asko izan dira legealdi honetan aurreratu ditugun pausoak. Hemendik maiatzera bitartean ere, lan eskarga daukagu, eta udal gobernu honek buru bedarri ekingo dio danari geratzen den denbora guzti honetan. Pero creo que Donostia no puede parar, tiene que seguir avanzando por el buen camino, completar lo que queda pendiente, afrontar nuevos retos, y para ello este alcalde tiene fuerzas y ganas si sus ciudadanos siguen confiando en él para seguir trabajando por esa Donostia en la que confío y creo. Eskerrik asko.